ikusi eta azken urte hauetan emakumea, batez ere 30 urte, 25, 35 urte bitarteko emakumeak eutak gehiago aidean animatzen da. Nik uste eta lare bai asko bal, udaran ikastaro bat ino ikusi eta gero hobetu nahi hori da orduan entrenamendu hobeko oso ondotortzea, no? Azkenen ba, pixkat hobekuntza hori baiteko. Azkenen surfa kirol nahiko zaila da orduan udaran bakarrik egite bezu eta ikastaro bat ez dezu inoiz ikasiko. Berdezu pixkat jarraipen bat ondo ikasteko. Baina gero lehiaketetan eta olako apuntatu behar da noietan, ez da. Aurrera pausua behar da, azken lehiaketetan apuntatzeko. Ni adibidez, Lore adibidez, txikitatik apuntatu izan da lehiaketetan, baina ni adibidez nahi zinioiz apuntatu. Bueno, apuntatu izan nahiz, pues, abein bitan, irutan, baina azkenean ikusten emakumeak berdeu talde bat edo bultzada bat, no? Lehiaketetan apuntatzeko da, hori mutilak bastu eber. Oka, bueno, nik uste naturalo izan da lare, bai, nire ingurua bat ikan ikusten dituen mutiak kuadria zian, eta dana kuadrian jute zian ureta eta hola entrenatze zian, eta kuadrian jute zian txapelketeta eta dana, claro. Eta neskak ba, bakar-bakarrikan. Bai. Oentxe momentu honetan emakumea surflari proiektuak ingabiltza, eta egia esan, ez dakit ametsa da, no, ilusiotako badan behintzat, ni horre hono ezeon, behintzat, ateatzia, multzo bat ateatzia, laguntza, nik laguntza, falta izan duten laguntza hori beste batzuk eukitzia, eta hori gustauko zitzaiten. Ba, proiektu honek behintzat orokorrean funtzionatzea, oentxe bertan funtzionatzeu, bai, ikastaro arrunt batzuk izango bazian bezala, baina pixkat gehiago izate hori, ez? Emakumea sartzea azkenen zuz mundu osoan, no? Bere... Bai, epaie, monitore, lehiatzaile bezala, dana. Bai. Hau pixka sortu zen, keja batzutatikan. Gutxapelketetan ibiltze ginean ean, gaina garai batean denuntziak da dana antzian. Eta zuzenian ordun Euskal Herriko Surf Federaziotikan mantolatzen zituzten txapelketak, eta bai. Eta galdetu zuten zeatikan emakumeak eta gizonak euki berdue ba, diru saritan adibidez olako diferentzia. Eta bi arrazoi izan zian nagusiak. Bat, askoz gutxi jo ziala emakumeak gizona baino, egila, horre zintzen zeatu. Eta nibela, bi, nibela. Mutiana askoz ikusgarriagoa zala emakumeana baino. Keja hauek ontzian garaian, zeon bizkaitar bat, Europako bosgarren gelditu zana. Momentu hortan etzen mutilik Europako bosgarren. Ba, zeon aritzara muru mundu mailan konpetitzen baino bat. Eta beste ezer ez. Lore, ba, Euskadi kotxapelketa askotan irabazi du. Europan ebai, ez dakit zen bagarren, amargarren Europa, imaginatu Europa ondila da. Herrialdea zuten ez da surfaiten, baino ba, Portugalen, Frantzian, maila handia oso altua dago da, lore oso ondo. Ba, hola, ba, txapelketa desberdinetan, ba, ziren ingurukotan, ba, Zarautzen, Gipuzkoan, gero Euskal Herri mailara ba, animatzen ginean bai Euskal Zirkuitu daitea, eta gero junior eta Europa mailara. Hor pro juniorretan, 21 urte azpiko txapelketa ginean ditun, zirkuituak, eta gero QS-etare bai, mundu mailako txapelketa ba, hemen inguruan ziana, ba, urrutira joan gabe, bain ganitun. Maila falta hori arpegiratzeak horrek min pixkat ingo du, ez? Ondila, joda. Ondila. Masaiego bat, bete-betean. Eskua zabal-zabalikan, zabla. Hor... Eske gaina da... zure... Une behintzat, iruditzen zaiz zuzenean esan da ezintzea aiatu honea, puntu hontaino. Eta horregatikan ez dizugu emango, ez dizugu utziko olapik honena dauden momentuan surfiten, ez dizugu emango bestiak merezi duen diru sari hori, txapelketak lekuik egokienean iten. Ez dira hola esatean, baina hola iten da. Orduan, leku hortan da hon bateko laulertzeu. Eta egia esan iristea puntu bat, lehen esan dugun bezala, ba, diala 17-18 urte, ba, erre itezea eta esatezu, ja nahiko entzun dut, ez den nahi honekin segi. Lehen hori bai. Ba, lehen hori bai. Karga hori
neska izateagatik gutxietxia izate hori egunerokoan ere sumatzen da, esan nahi dut uretara sartzeakoan ebai sumatzen dezute. Nik uretan sumatu izan dut, daude bi pertsona ezberdin bezala. Batzuk gutxietxi bezala ite izuela da, nahi du zueko latuak hartzea orduan animatute izue. Eta beste batzuk, honek zeiteu hemen. Nei adibidez hartu zaintza ite igual arrokako gune baten, ba, alkolea edo mutrikunda ona edo aurkoa noen dela hiru astertatu zeiten. Nola tondia zeuden, eta nahi batek kaletu zin, ke haces aki, zeite zu hemen. Kaletu zin, nola tondia zeuden, da ustez enintzela kapaz izango, latu horiek hartzeko da hartu nun bat eta gehoi aixildu nintzen. Emakumeak surfistak izatez gain dira modeluak ebai, ebain, gaur egun. Orduan, aidea galtzen oso goa surfista ona dira, baina aidea biratzen gehiago modelo itxurera. Orduan, revistetan hori ikustea. Dena da hori modelo bikinitan, da propaganda pila bat. Eta pena bada, eskenen igual surfista igual, Alana Blantxa daidez oso surfista ona da, baina aidea saltzen ja gehiago modelo. Hombre, hori eskenen diru kontua, no? Eskenen esponsor badakazu da, esponsor horrez dizu, ba hori inberdezu, ba hain ditezu. Eta gero igual iru metroko latutan daude, egurra ematen mutia bezala baino, bai, pixkat, bai. Eta ez da bate baloratzen, egia esan gaur egun ikeragarria da daun nivela, ikeragarria da, nesketan daona, eta jopena ematet, revistetan modelo diala aipatziak. Ez modelo diala aipatziak, bezik eta hori bakarrik aipatziak. Eta ez du aipatzen nola idean surfiten da, egia esan ikustekoa da. Askotan eba igual, nik uste neska guapak esponsorare igual lehenu galduela lortu, no? Hori ez dakit oso ondo baino. Hala guapa bali mazea da, pixkat, nik uste baino eta gehiago izango gala, hola. Hori ba, modelo puntuakin. Korputzu ona da, bai. Mateu, surflari profesionala izateko modelo izan behar dezula. Eta da txoak egin bat, izugarri ja. Emakume aintzindariak edo neskak aintzindariak surfian? Bai, bai. Izan abizanik? Bai, bai, ez hemen Zarautzen Miriani Maz, nire eredu izan zen. Batez ere, ba, lehian ibilizalako, mundu mailan eta dana, onduan nekan pertsona bat izan zen, eta gila zen, oza, ba, bidia irikizuna hemen inguruan. Badaude batzukola, gero horatzen ez bizkaitar bat bai Vanessa Agustillo, gaur egun ba, Mirian eta Vanessa urtiak dira ez ditutela ikusi, ba, segurazki naskatuta, euskal hozei biliko jan. Baina, zanet esan ez daula izen hauek ez dialago goratzen. Osa, tokatu zaizkitenak bai, baina osa, elkar ikusi ez gianak edo topatu ez gianak, nahiz eta lehenengoak izan ez dira ezagutzen.